Bidegitzi. Bidegitzi egote zan, da organizita ben, da gero bezkaize, ero gero jamordue, bueno, merizen die. Hartzaldien agabeta benien, merizen dita horrik abeko zen, ez da gize bat ziren, kuartillo bat alda, da bigu pasakin zera, ogile. Ogi apurbete edo. Bako bat ziren, emoten jaken da, eta gero kontu ayuntamentu ipaseta izango, ayuntamentu bat. Eta antolatu organizau nok eiten eban? Ayuntamentu berak emiten eban egun bete edo kofradiak berak emiten eban? Ez que eguizan general hausuna bagotxien kontzejaba. Ak organizetaban edo etxeetara abisa honen egunetan hausediko bideien etorri biozu eta etxe bakotzetik bat aramatek derrigo joan beharra aukite bat, ez da? Zazi munti, zen ipini ben, jortzen zuten da. Bai. Munti ipini ben, akorda dut. Ero aite, ero ni, ero bestan nahi amate... Bai, gizonen bat, ez da? Etxeko gizonen bat... Kursi duten, zenik, gero errazinio eta... Bai, errazinioa. Bai, errazinioa. Errazinioa esan hori ez da? Arnau eta horrek piko pasak edo emote gena. Arnau eta ez... Kuartillo bat arnatok eta izango persona komentzeko. Bez, Kuartillo bat... Masimoan.